ezberdinak heldu dira. Ta? Nola ta? Txerria hiltzeko garaia? Daukanak? Aurten ere barau egin beharko dugu. Ez dakit. Nik bai? Nik ezin dut zapaburu bat bera ere akatu. Ez dut balio. Pena ematen diate animalia gaixoek. Eta zure familiaren goseak ez aldizu penarik ematen. Nik ez dut zerririk azitzen hil beharrez izateko. Ba, urten odolki batzuk zordizkiogu apaizari. Hainbeste mesede egin diguta. Todavía zerria. Txubeak jaten duela entzunian, baina zapaburuak... Hauek ez ditu jateko. Hae? Ez, hauek edateko ditu. Edateko? Bai, doaini edan ahalizateko. Egunon, don Cornelio. Egunon diula, jainkoak, Fernando. Ederra, zerria. Ez da ala? Doktorea? Pernei ederrak gazituko ditu aurten? Bai zera, izugarrizko keska zeukeat. Bagara bi. Zer? Ezerrez, ezerrez. Zerri honek hil egin behar naik. Hil bezabe horrek lehenago? Ezin diat? Lagunduko dionik? Ez, pena ematen zidak. Bagara bi. Zer? Ezerrez, ezerrez. Halako doktorea nola hilko diat pa? Ez di hori jendeak. Zer? Zer zio pa jendeak? Ez du lain nahi. Gero dolkiak erregatu behar ez izateko. Herri osoak dio. Berorrek ez duela ohitura bete nahi. Murmurazioa, gezurra. Ez kasorik egin. Nik badakit zer egin behar duen. Baina nola arraio? Zer egin behar nikek? Esaidak? Nik aginduakoa bete. Ah, bai? Eta jakin aliteke. Hira, kuriositateagatik. Entzun beza ongi, don Cornelio. Aurrena hil dezagun zerri hau. Eta gero ipini dezagun zintzilik lehioan. Baina orduan denek jakingo ditek hildu dela. Eta dolkiak banatu behar, ezta? Bai, bera ez. Lasai, orantxe esplikatuko diot dena. Bueno, kuriositateagatik, Gauean, herri guztiek animalia ederrau hila eta zintzilikatu ikusi ondoren, izkuta beza zerria. Estia du lertzen. Berorrek zerria izkutatu, eta hurrengo egunean esan beza, laportu egin diotela gauez. Baina, Fernando, hori gezurra esatea uke? Akabo murmurazioak? Bai, egia du. Murmurazioa pekatu larria du. Mandazain zehamar batzuk ezortxoak direla entzun dut, eta esara da... Ataunen eta zehaman, egunez ikusi eta gauez eraman. Dene guztuko dute, haiek laportu diotela? Haien, hau lana, hau tentazioa. Zer, hilduk zerria? Bera hiluen, nik hilgabe. Lastima. Bai, eta ik? Gizenduko guen zerriren bat aurten ere. Bi? Enau garritzen. Zer ba? Enau garritzen urrengo urtean 3 zerri ere gizentzea. Zer diok? Erraza dela horrela. Ez diat konprenitzen. Horrela nola? Ardoren ordez, putzu salda eman da. Zer diok? Putzu salda zopekin. Zer?
Naparrak ekarria duketa, ardo ona. Zer duko putu salda besterik? Baina nola? Zapaburuak ardotan? Akatuko dietu mea luri. Naparra? Gure seme txatxuri. Akatuko diet. Zenbat aldiz esan diodan putzuko ura ez nahasteko ardoari. Nongoa nahazten dio paik? Iturrikoa, Fernando. Garbia. Luzeak egongo aiz. Hau txile gordeko duk, Hau tripako mina. Bai, luzeak egongo aiz. Engrasi! Bai! Ekarri kasuelka da bakailu! Fernando, hau isile gordeko duk, Eskilerapeko barrika irekiko dia direzak. Eman beharko dizkioko dolki batzuk apaizari? Ez? Aurten berari tokatzen zaio guri ematea. Horregatik? Horregatik? Ze horregatik? Horregatik lapurtu behar diola apaizak bere buruari, hiri ez emateagatik. Ez diatu lertzen? Harri adi. Eserita entzutuko dugeta. Engrasi! Bai! Beste botellardo bat! Banoa! Eskilerapekua! Ontaitak, Fernando, ontaitak. Herriko handiena, seguro. Xolomo ederra. Olorki ederra gehiago zituen. Niri zordizkit batzuk. Fernando, zerria. Zerria ni? Zergaitik? Zerria lapurtu didatela gizona. Bai, noski? Nola noski? Horixe da, ongi betetzea nik agindutakoa. Lapurtu egin diotela esan behar du berorrek. Baina... Oso ongi, denek sinistuko diote. Fernando, hi badaki nor izan den. Ataulen eta zegaman, egunez ikusi eta gauez eraman. Ez adarra jo niri, Fernando. Ni jakin behar dugu nor izan den. Bai, badakit. Konfesa ezak segituan nor izan den. Berori, Cornelio. Zer? Burutik egin zaikala. Berorrek lapurreta egin dio bere buruari. Odolkiak erregatu behar ez izateko. Egira, Fernando, benetan ari nago. Zerria lapurtu zidatek. Oso ongi egiten du Berorrek lapurtuaren planta. Denek sinistuko diote. Baina, egia du gordea lapurtu egin zidatek. Akina? Enez herri maitea, Beste ume bat? Zuek baino zintzoagoa hasiko alda. Beste gazita hobe? Oiek izaten dira onenak beste gazitakoak? Enez herri maitea, Baldakizu apaizari gertatutako. Azkenean, hil egin behar izan duela zerria. Bai, eta norbaitek ostu egin diola. Etzak esan. Apustu egingo nikek Fernando izan dela. Nik ez esango.
Zorretan zebilek beti. Nola? Ze ari zarete? Kontuz Fernandoren gatik gaizki esaka jardun etxe hontan, Nik ongi zekiat nork ordaintzen duen eta nork ez. Fernando zuek baino bezero zintzuago du.